hurbiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izan. Zure Señor Jesucristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostolo bat Tesalonikarrei, zer gizarteetaz, zuek ezakian egoterik ez dugun nahi, goibere zen, itxaropenik ez duten beste finantzen. Jesus hil eta piztu zela zuzizten dugun bezala. Jesusen jakin direnak ere, jakoikoak errekin batean bereganak ditu. Eta horrela, beti jaunelik egun gobera, ozu ezazuteraz elkartziz hauekin. Jaunak eskanan. Cristo da Cristo. Jakoikoaren aurrean, denak berdinak gera. Edo, hobeki esan da, jakoikoarentzako denok balio berbera daukagu. Gutako bakoitza ezagutzen eta baitatzen dituelako. Denok geralako jainkoaren ekintz. Esan genezake, gure jainkoak maite dituelako egin dituela. Eta berak hori adierazteko oso parabola ederra kontatu zigun. Hartzai onaren parabola. Hartzai on bat dabea, gu bere handiak, eta gutako sakontza
talde modura, ez batzuk gehiago eta beste batzuk gutxiago, baizik eta dendenak maite gaitu. Eta edozen garbi bazterrelarik ere hartzailuna arekin egoa. Naiz eta erresa ez izan, naiz eta urruti egon, hartzailunak ez du seguran eskurik utziko. Hoxe da, gure jaunak ulertzea eman izan duen parada horrekin. Gaurkoan, horietako bi behintzat oso zaguna, eta gero guretzako Tomas despegitu ditugu. Aita santua eta egun berean Tomas bi hiletak egun berean egin ditugu. Jainkoaren aurrean bik dute garrantzi berbera. Horiak esau guztio ulertu behar duguna. Hain zuzen ere jainkoak aita santua maite zuen bezala berdin ere Tomas. Eta horren bera hemen bere herrian Barabarren despeditzen. Gure hildakoak gogoan hartzen ditugunerik, batez ere Jesusek nahi du errealitate bat senti dezagula sakoki. Jainkoaren errukia, jainkoa errukitsua dela. Eta horrek guregan naiz eta heriotzak beti mina eman, heriotzaren aurrean tristezia eta goibeltasuna sentitu, nahi du gure jaunak baita ere itxaropena izan dezagula. Jakinik, alde batetik, gure existentziak ez dela zentzurik gabeko kasualidade huts bat. Ez gaudela kasualidadez mundu honetan, eta gure biziak baduela halako zentzu sakon bat. Jainkoak eginak eralako. Eta beraren gandikatu zutezela, beraren gana goazenako. Eta konsiderazio horrek, batez ere, elkartzen baldin dugu jainkoaren maitasun, ontasun errokienekin, naiz eta nire sentitu bere esatetan bezala, itxaropena eta akea ere sentierazten dugu Jesusek horren bidez. Eta jakitea, gure Tomas, jainkoaren eskuetan dagoela, hoxe da guregan Jesusek sentierazten egina. Bere eskuetan dagoela, bere hartuko duela, eta hoxe eskatzen dugu, eta horretarako egiten ditugu guk hileta egizkizunak. Batez ere, lehenengo helburua edukitzen dugu, gure hildakoak despeditzea eta eskarrez. Batez ere, haietatik jaso dugun ondu guztia haien eskartuz. Gaurkoak bakoitzak bere barnean, izaten du Tomasiko bere sentimenduak eta horiek balio duten. Bestatetik, saiatzen gara ere familikoei laguntzen, eta elkartasuna adierazten. Eta gero azkenik jainkoari bere hainbaren aldea erregutzen dugu. Gaurkoan, erregutzen dugu Tomas, gure sekreari emate zaioa betiereko atxedena. Erabateko zoriontasuna. Jakinik gure hildakoekiko harremana ez dela eridotzarekin batera bukatzen. Ez dela nolabait ere suntsitzen. Aldatu egiten da gure hildakoekiko harremana. Horregatik, esperantza horrekin, gure hartzaile onak goiko zeruan hartuko duenen esperantza sakonarekin, eskatzen dugu handik, goitik, gure alde egiten segin dezala. Eskadezagun diaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure okotzak asko dezake, arenarekin elkartuz. Gatoz zorana, ila zeruan, betiko ezin
salbatzaile lortu zutenak, epaileron Jesu harkiko zatena. Jesu Kristo gure jaunen, bitartez, jaunen zuekin, eta zure espirituarekin, gora bizitza, alman da, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen nahi eta bete zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun, betieteko hori, Jesu Kristo gure jaunen bitartez. Bera guztien aldein da, guztiok betirako iriz behintzen. Gehiago horrein, bere bizia emandu, guztiok betiko zuretzat behintzen. Horregatik, hainero taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu! Hau da, sinesmenaren misterioa. Eta bizutxera la zure rezetorian eta modeloa berreioa. Horregatik jauna, zure semearen beriotza eta biztuera gogortuz, biztiren handia eta saurrenaren kariza espeitzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, ala behar zure sartutzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren lotuzo horak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batetik gaitzala. Moduan izan jauna, modu guztiara zabaldu eta zure eliza, eranazun egitazen duzula, Florentzio, gure hartzaia eta elizizan guztiekin batean. Moduan izan jauna, izeko itxarrenean batean gure eseridiak Tomas, eta gure datu guztiak. Abetzen zutzen gure aurpegaren agitan. Errokizak izango arren guztia betiko ezintzarik ez ezagun. Angaikoaren amamaia doa suarekin, haren zena Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizatu guztietan zure elizete izan diren Santuekin, eikin batean horrez eitzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Horen bitartez, honekin eta honengan, zuri eraila, jangoikoa guztien horri, Espiritu Santuarekin batean, Oseta aintza guztian, gizarrita gizarri guztietan. Salmazariak atxikutera gutxiari jarraituz, bitur gabe
pakea gure egunotan zure errotik eskatak ekarri bizitzen zen eta estuari eta sendo mediko zorioen itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaiko dela. Zure orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure esnala apostoluei pakea guztien dizuet ere pakea ematen begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa bezala emaio zure izan pakea eman batasuna. Errege bizitza ezkera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Pakea. Pakea zurekin. Angoiko, impulsada, Zure duzu goberatua. jauna, angoiko,
Zaintzatela jaiko guztiadunak, aitak